Gaurkoan Izaskun Mujika daukagu gurekin, ipuin kontalari eta antzezle lanetan dabilena. 20 urte pasa dira Iruñeko antzerki eskolatik atera zenetik, eta ziur nago gauza interesgarri pilo bat dituela kontatzeko. Goazen ba, Izaskunekin elkarrizketa hastera. Ongi etorri, Izaskun. Eskerrik asko. Eta konta iguzu pixka bat. Nortzara edo nola aurkeztu dezakezu zure burua? Bueno, nire izena Izaskun Mujika da. Eta aktorea naiz, eta ipuin kontalaria. Osa, lanbide aldetik horrela aurkeztuko nintzateke momentu honetan ere bizitzan. Oso ondo. Eta betidanik sentitu duzu zu aktorea zinela edo antzerkia egin nahi zenuela edo txikitatik beste ideia batzuk zenituen buruan? Bai, nirea izan zen gehiago institutuan. Osa, institutuan antzerkitaldean, askori gastatzen zaien bezala. Antzerkitaldean hasi nintzen eta grina nabaritu nuen, eta gustora nengoela, eta, berez, psikologia egiteko apuntatuan nengoen. Bai, karrera, institutua bukatzean psikologia egiteko asmoa nuen. Baina, orduan sartu zitzaidan hori, grin hori, ez? Eta esan, egingo ditut antzerki eskolarako frogak, bilatu nuen non egin, ni Gipuzkoarra naiz, hemen Iruñako antzerki eskolan egin dituen ikasketak, orduan bilatu behar izan nuen, Iruñara joan beharko nuke, edo nora bestela, han ez genuelako eskolarik, eta egin dituen frogak, baina neukan prematrikula, aurrematrikula eginda, psikologian bada ez bada. Ez ninduten hartzen antzerki eskolan, garaia eta zailagoa zen, ez? Bai, gelditzen zen jende desiente kanpoan. Orduan, ni beti izan naiz oso ziurra, gauza guztiekin, eta izatez, niretzako izan zen eromen puntu bat antzerki egitea. Eta nire etxean ere bai, ez dago alako ikurarik, inork, eta zakit oso nondi datorren grina hau, ez? Baina, bai, izan zen, ez txikitako kontua, baizik eta gehiago hori. Gaztaroan, ez? Agertu zen hor. Bai. Eta nik uste dut zer ikusi handia duela baita ere, ze irakasle izan genuen institutuan, antzerki taldean, ez? Kurtsu berdinetik atera ginen 3, gero. Aktore lanetan jarraitzen dugu 3. Beraz, 3 pertsona talde batetik, profesionalki jarraitu izan dutenak, agian oso argi genuen hasieratik, baina nire kasuan adibidez ez, agian beste biek bai, ez? Baina nik uste dut irakasleak jakin izan zigun antzerkiaren arratxoa hor sartzen, jakin izan zuen, ongi bideratzen. Ez? Pertsona bat dagoenean hor, hori. Antzerkiarekiko maitasun hori adierazten dakiena, ez? Bai, eta gazteekiko tratamendua ere. Ez zigun inoiz nerabei bezala tratatzen, helduak bagina bezala, erantzunkizun handiarekin, bai gure lanarekiko errespetu handiarekin, gu sentitzen ginen, gero, kasi-kasi esango nizuke orain baino aktoreago. Hori ere bai da gaztetan dituzunez, sentimendu horiek egin duzu antzeslan bat eta iruditzen zaizu dena dakizula, hori ere egia da, ez? Gero hasten zabe ikasten eta zenbat eta gehiago jakin gai bati buruz, orduan eta ez jakinagoa sentitzen za askotan. Baina, bai egia da, nik uste dute, kasu honetan Jolandak, irakasleak jakin izan zuela oso ongi bideratzen gure nahiak, gure grinak, gure ilusioak, desioak, eta, berak lagundu zigun frogak egiteko, karrizketak, guzti hori, prestatu, beti dago pertsona bat, bat baina gehiago, bidean aurkitzen dituzu ez, maisu ezberdinak ez, baina badira batzuk hor geratzen direnak neurri bakoitzean. Bai, arrastoa edo usten dutela zugan. Eta, eta egia esateko ere, ni beti aritu izan naiz antzerkian, pixkat jakingabe hau zen nirea guztiz. Eta ez dakit oraindik. Naiz aktoreetako bat esaten dutela, ni eszenatokian niretzat dena, ez banu egingo nuke zer egingo, edo, ez dakit, beti nire zalantzak ditut, ez? Momentuz hau egiten dut, ez dakit hau den ere ogi bidea, edo agian oraindik ez dut benetan deskubritu nire benetako grina, oinoiz ez daukat aterik itxirik, ez da ere. Baina momentuz bizitzak hemen bideratzen nau eta hemen jarraitzen dut. Ipuinekin ere, bai, gero sartu ziren ipuinak, hor nire bizitzan, eta gero eta protagonismo gehiago hartu dute. Eta, orain bi gauzak bideratzen ditut,
Horra, badoaz batzutan ipuinak gora egiten dute, batzutan antzerkiak, hor goaz, egoeraren arabera, nire momentuaren arabera, eta bar, pertsonak. Eta psikologiaren kontu baita ere, antzerkiarekin nahiko erlazio estua izan dezake, ez? Bai, nik nabaritzen nuen, gai hori interesatzen zitzaidala. Hau da, barruraka begirada hori nik uste dut. Eta aukeratzekotan, ez nuen esaten psikologia gustatzen zitzaidako, konkretuki psikologia baizik eta esaten, bueno, karrera horietan, badakizue, aukeratu arazten dizute adin batean, horretik ez daukazu zer kokatua zure buruan, orduan, zerbait egitekotan egingo nuke psikologia. Donostian dago, karrera hori unibertsitatean, horra noa. Baina gero, eskerrak ez nuen hori egin. Litzaidake gustatuko, psikologia karrera bezala, nik uste dut, nik uste dut. Baina, esaten duzu bezala, kontrakoz, barrena begiratze hori eta gizakia ezagutze hori, eta gizakiak nola funtzionatzen dugun gure buruan, gure konsienteak, inkonsienteak guzti hori, izugarren maite dut. Eta jarraitu dut hortik ikasten gainera, ez nire kauz eta bar, areagotu egin da grin hori beste alde batetik, ez? Orduan egia da, eta antzerkiak oso lotuta dago baita emozioen mundu horrekin, eta uste baina gehiago. Azkenean dena dago bueltaka gure barruan. Eta zer da, horren inguruan, zer da antzerkiak erakutsi dizun gauzarik onena eta txarrena edo, eman dizun gauzarik onena eta txarrena? Balde batetik, nik esango nuke antzerkian ere egingo nituzke atalak bezala, ez? Gauza bada antzerkian aritzea profesional bezala, eta beste gauza bada aritzea amateur bezala, edo tailer batzutan, edo hobby bezala, edo... Bai, plazerragatik. Plazerragatik. Orduan, nik uste dut, alde deskurbitu dut zen ari naizela, beti nik dena irekita uzten dut ikasten ari garelako, beti, ez? Ze tresna den antzerkia, gizakien hasieretatik, badakigu hor egon dela antzerkia, eta gero eta gehiago, eta gero eta harrituago uzten nau zenolako tresna den, gizaki ezagutzeko, norbera ezagutzeko, bestea ulertzeko, bestearen egoeran jartzeko, gure ate itxiak zabaltzeko, eta horrean alde horretatik iruditzen zait sekulako tresna. Eta horregatik, hainbat eta hainbat pertsonak behar dute grin hori. Eta, ni neronen erabetasunean zaude oso galduta, orduan niretzako antzerkia izan zen, kanpoan egiten nuena, beste leku batean egiteko askatasuna sentitu nuen bat batean. Orduan, izugarrizko tresnala. Baina, gero, beste alde batetik diozuna, onena edo txarrena edo, ez dakiten onena edo txarrena, baina desberdintasunak, bai, ulertze dizut, hori profesionalki astentzanean eta lan bat ezela hartzen duzunean hau, justo kontrakoa bihurtzen da, ez? Askatasun bat izan beharrean, batzutan epaitzen zaituzte. Claro, ikasten ari zara eta justu esaten dizute hau ez duzu horrela egon behar, ahotsa ez dakizten, mugimendua ez da... Orduan, nik uste dut pertsonalki ezin duzu antzerkia erabili terapia bezala, baizik eta kontrakoa delako. Oso indartsua izan behar duzu askotan. Edo zure buruarekin izan behar duzu autoestimua puntu bat edo indar puntu bat, bestela bertan bera utzi zaitezke profesio bezala aukeratzen baldin baduzu hau, eta garrantzi gehiegi ematen baldin badiozu. Zure arrakasta eza edo arrakastari profesionalki. Hori edozein artistek bezala, ez? Ze eta asko ikusten da, bat batean hemen dago eta bat batean ez dago hemen, eta hor lotuta daude gauza asko arrakastaren inguruan eta profesionalki ulertzearen inguruan. Orduan, nik uste dut alde batetik da antzerkia bera, esperientzia bezala eta antzerkia bera, zer den antzerkia eta horren inguruan dagoen guztia, eta beste gauza bat da gizakiek horrekin gero egiten duguna, ez? Eta zertan bihurtzen dugun, eta negozio bihurtzen denean, eta enpresa denean, eta zakizer denean, eta horrela gauza asko daude. Orduan, jolas batean murgiltzen zara, horretan lan egin nahi baldin baduzu, eta oso argi izan behar duzu hor zuzeintzaren, edo ikasten zoaz baita ere. Ikuste dut orduan, esan dezagun argia eta iluntasuna daudela mundu honen inguruan ere. Eta horrek abiatu behar da. Bai, niretzako izan da tresna izugarria, neure burua ezagutzeko, nire alderdi ezkutuak kanporatzeko, zabaldu dizkit,
niretzat izan da mundu bat, nire bikotea, nire alaba, kasu honetan ez nituzke izango, antzerki, mundu honetan hasi ez banintz, hortik bideratu nire bizitza. Baina, esaten dizudana, baita ere ikasi dit, batzutan ezin dela, indartsu izan behar dela mundu honetan, eta erabaki behar dela baita ere nondik nora jo nahi duzun, ze gauzak nahi dituzun, ze ez, uste hor ikusten ditu dela bi alderdiak, bai. Noiz aukeratu zenuen zu profesionalki antzerkiaz bizitzea? Nik uste dut ikasket, ni hasi nintzen antzerki eskolan hartu nindutenean izugarrizko pozarekin, ze esaten dizudan bezala, neukan beste plan B bat, baina ninduen betetzen, betetzen plan horrek. Orduan, eta gero esan nuen, ea zer gertatzen den, agian bilabetetan ez dut hemen jarraitu nahi. Baina nik uste nuen erakartzen ninduela gero eta gehiago, erronkak zirela gehiago eta handiagoak, eta behin ja bukatzen dituzunean, hemen 3 urteko ikasketak besterik ez dira, ikasketak bukatzen dituzunean horre erabaki bada, ikasten jarraitu, edo lan bila hasi, edo zure historia montatu, edo hor mundu bat zabaltzen da, ez? Orduan, bai, nik ikusi nuen, baietz, hor, ikusi nuen... Gustora zeundela, ez? Gustora bai nengoela eta hortik jarraituko nuela. Enekin oso ongi agian pentsatzen nuen kanpora jote ikastera, pixkat kanpora ateratzeko... Grina esan ez? Bai, neukan, baina gero egoera pertsonalengatik bat beste, geratu nintzen hemen. Baina, bai, ja hasi nintzela pixka bat lanbideen munduan. Egia da, ja antzerki eskolan nengoelarik ere lanean hasi nintzen. Eta adibidez, ipuinak ere ja planteatu zidaten, nahi duzu ipuinen saioren bat egin, ja ni lanean hasi nintzen. Orduan ja lanak, nire gana etorri zen lana nire bere bila joan aurretik. Orduan, ja ikusten duzu bide hori dela zurea eta nik nuen besterik planteatu. Agian zalantzak etortzen dira beste momentu batzuetan, beranduago. Claro, 20 urte dira, ni antzerki eskolatik atera nintzela. 20 urte? 20 urte. Orduan, 20 urtetan, gora bera asko izaten dituzu. Batez ere, alabak izan ondoren, ez? Ze hor pixka ateratzen zara lanaren mundutik, edo behintzat erritmo berbera eramatetik, eta esaten dut, eta orain, zenekin jarraitu nahi dut. Eta hor bai aldaketa asko izan direla, ez? Agian ipuinak, horregatik esaten dizu momentu batzutan hartu dute indarra erresagoa delako niretzat bakarrik lan egitea. Talde lanean baino, konpromesua neure buruarekin bakarrik behar dudalako. Eta nire agenda nik kudeatzen dudalako, ez? Eta zer ezberdintasun dago liburu eta... liburu kontalari moduan lan egitea eta antzerki, talde batean lan egitea? Benetarik dago, badago jendea esango dizuna ez dagoela enbesteko alderi, beste batzuk esango dutera bat ezberdinala. Ipuin kontalarien munduan, adibidez hemen, nik uste tradizioa ez dela hain heldua, ez dago hain heldua. Jote malin mazara Ego Ameriketara, adibidez. Ahozko tradizioa ez da galdu. Hemen ere ez da galdu, baina igual ipuin kontalariaren figura daukagu langilearen figura bat bezala. Orduan alde horretetik ez dago hain desberdintua aktore baten lanarekin alderatua. Baina teknika kontua da baita ere nik uste dut, ez da berdina. Gertatzen dena aktore askoni neure burua aktoretzat hartzen. Eta gero murgildu naiz ipuinetan. Orduan nik ipuina kontatzen ditut aktore izan da, baita ere. Baina ipuin kontalari asko ez dira aktoreak, eta ezin direzu eskatu aktore paper bat egitea, ez dakitelako. Erakitena da, ipuin bat narratzea, narrazioa, eta ahozkotasuna. Orduan ezberdina da. Eta orduan, gero hor badago, batzutek konsideratzen dute intrusismo, aktoreak ipuinen bat sartzen garenean, nire asko kostatu zait baita ere sentitzea, gustora ez da zuen. Nuela, bai, ze askotan sentitzen zara intrusa, alde horretatik. Eta baita ere, nik uste dut, bai, dira erremin tresna ezberdinak, eta esan nahi dut, aktore teknika batzuk daude, ipuin kontalari bezala, teknika batzuk daude ere, baina adibidez nik ez dut inoiz egin ipuin kontalaritza ikastaro bat, inoiz. Ikasten duzu kontatzen, eta ikasten duzu eginez, eta historioak nik uste dut bai direla bizitza da. Zu kontatzen hasten garenean, ipuin bat kontatzen dugu, baina benetan gara bizitzaren narratzaileak, antzerki batean bezala, alde horretatik berdina da, baina teknika aldetik eta munduen aldetik desberdina da. Orduan, nik uste dut, kontalari batik zenbat eta adin gehiago, izan behar dela hor, ez dauka hor,
amona bat, aitona bat, historia kontatzen, paper hori da, esan nahi dugula, profesionalak egiten dugu, lehen galdu delako pikin batez paper hori. Baina nik uste dut hori dela gure erronka, gogoraraztea, garela hori ahozkotasuna bizirik mantentzen dugun pertsona horiek. Nik adibidez, gurasoendako ikastaroak egiten ditut noizbait eskatzen dizkidatenean, eta oso zaila da niretzat ere ikastaroei bideratzea. Nik beti esaten dut, nik hitz egiten dut gauza askoren inguruan, baina nik ez dizuet esango zure alabari, zure semeari nola kontatu ipuina. Pausu bat egin behar duzu hemen, isiltasun bat, mesedez, zuk begiratu begietara horrari, eta zuk koratuzu nork kontatzen zizkizun historiak txikitan, eta batzutan ez dira historiak, batzutan dira familiako pasaje zarrak behin da berriz kontatuak, hitz berdinak, edo dira hitz jokoak, edo abestiak, edo hori geratzen da bizitza osorako. Hori emozionalki da bizitza osorako. Deno gogoratzen dugu izan zen amona bat, izan zen gurasoa, izan zen aizpa bat, nire kasuan adibidez, aizpa bat, gurasoak ez duten horretako astirik, eta amonek ez duten oiturarik. Daukagu baita ere oso idealizatuta amona aitonen paper hori. Nire kasuan aita. Begira, eta askotan asmatutako historiak igual, eta orokorrean nik lehenengo egiten dudana ikastaro batean da horrekin konektatzea. Aztu beste dutia, eta behaiek konektatzen dutenean oroitzapen horrekin askotan aztuta daukaguna, hori da lortu behar duzuna. Baientzat, aurrek kontatu beste bat. Hori itzaten da askotan ez dutelako askatu nahi nagusia, heldua, ama, aita, hor dagoena bere ondoan. Nahi dute binkulo emozional hori mantendu. Beste ipuin bat kontatzen duen metatzen, hemen dago nirekin. Hori da, momentutxo hori, ez? Claro, hemen dago nirekin. Eta askotan lokartu arte. Ez da ipuina berez. Ipuina da baita ere, aukeratzen dute ipuina, aukeratzen dute, baina da nork kontatzen dion ipuin hori. Munduko beti nik esaten ditu, munduko kontalariko, profesionalena honena zuek zarete. Punto, aurrentzako zaitez zuek. Eta jazta, egiten duzuen moduan ongi egina dago. Gero ja, egiten dietio, gaur egun dagoen eskaintza zabalari buruz, gaiei buruz, asko dago hitz egiteko ipuinen inguruan, ez? Baina eskatzen dizkiatenean, nola ipuina kontatu teknikak? Nola dira? Hori nez ikasten nola bideratu gauza horiek. Eta hasian esaten nuen, batean esan ziaten dekalogo bat, esan nuen. Dekalogo bat? Dekalogo bat, 10 puntu nola kontatu. Ez dute egingo. Aldizkari baterako eskatu ziaten, eta esan, enaiz gai sentitzen. Claro. Enaiz gai sentitzen esateko inorri, adibidez, horregatik diot adibidez, antzerkian errexago bezala ikusten dut teknika batela, ez? Baina, ipuinen kasuan, agian nik nire honek ez dudalako horrela ikusten. Bai, agian, teknika antzerki teknika bat lortu zenuelako, baina igual, esan duzuna, ez dut inoiz ipuinak kontatzeko ikastaro bat egin. Ez, nik ez, beste batzuk agian bai, eta batzutan esaten dugu, beharko nuke, lotxa eta guzti ematen dit, baina... Bueno, ya está, eske ya orain, ez? Momentu hogetan. Egia da, igual kanpotik zu irakurtzerako, ipuin bat kontatzerako norbait egongo balitzor puntuak hartzen, igual hartuko lituzkeela amartu. Nik esan ditzaket gauza, eta esaten ditut gauza simple batzuk, baina desberdina baita da horregatik etortzen bat norbait eskatzen. Mantzazu ikastaro bat, ipuin kontalarintzat, profesionalak izan nahi duten entzat. Bueno, modlatuko nuke. Baina gurasoentzat, ez? Gurasoentzat ez dut ikusten zentzurik. Eta beti dira ipuinak zuzendutakoak, aurrei zuzendutakoak? Bai, nire kasuan bai, kontatu eta zan dut helduentzat baita, baina, hor dago nire, esan dezagun, pertsona bakoitzak, hau da dena bezala, zuzoaz zure ogibidearekin gure kasuan batez ere, ez pazitzen, eta erronkak aurkitzen, eta bizitzak eramaten zaituen bidetik askotan. Orduan nik uste dut orain daño behintzat iristen naizela neurri batetaraino. Enagola prest askotan, ez? Neurri hori pasatzeko. Zakit oso ondo egunen batean, sentituko dutena izen, ziur edo gustora helduentzako kontatzen. Baina orain arte gertatu kontatu izan dut, baina sentitzen dut oso zaila da, eski aurrek ez gaituzte epaitzen. Ja. Eta ni bihurtzen naiz aur haiekin, eta haien begirada hain da, ez, estereotipo guztiak uzten dituzu alde batera, eta sentitzen zala hain asken, ikuste dut asko galdetu izan diot nire buruari zer gertatzen den horrez, eta beti zan, eta ikuste dut hori dela, ze, antzerki egiten duzunean pertsonaia bat duzu.
Eta orduan pertsonaia mantentzen duzu. Eta orduan erresagoa da publiko horren ateratzea. Baina ipuinak kontatzerakoan... Zuzara, ez? Bai, ni lehenengo aldia zein nuenean, esan nik ez dut inoiz sekula berriro hau egingo. Hain gaizki pasa nuen, inoiz. Eta gero pixkanaka, zen horregatik dioz, baduzu teknika bat, eta baduzu, baina da gehiago, teknika baino gehiago da, egoten jakitea. Egoten jakitea eta zurekin jendea zure ritmora eramatea. Batez ere aurrak zure etxera eramatea bezala, ez? Zure egiten duzu zure espazioa eta egiten duzu zure etxea. Eta publiko guztia eramaten duzu zurekin. Hori lortu behar da ipuin saio batzutan. Batzutan lortzen da eta bestetan ez da lortzen. Eta baita ere denborarekin ikasten duzu esaneten, bueno, ez da dena nire errua. Izan daiteke munduko ipuin kontalaririk onena eta egoerak ez badu bat ere laguntzen ezinezkoa da. Baina, helduentzako oraindik ez dakit nola kokatu, zein nahi zen ni eta nola jarri haien aurrean ni epaitua sentitzeko eta nik egon behar dut kontatzen dudan horretan murgilduta eta ez pentsatzen ondo gaizki egiten ari zara edo aspertu egiten dira, ni begira arroio bat iruditzen zaio eta gainera helduak aurrak bezala. Isilik egoten gara errespetuagatik, baina ez dakizu oso ondo zer gertatzen ari den. Konektatzen ari diren edo ez, benetak konektatzen ari diren edo ez. Claro. Aurrekin berriz, bueno, pues... Badakizu, segitu handekizu. Segitu gehiagi bat, bai, beste historia bat da. Eta oraintxe bertan zertan ari zara gehiago, ipuinak kontatzen edo antzerki ikuskizunen batean? Bai, orain nago pixkat bi gauzeta, murgilduta, egon naiz denbora asko estreinaldirik gabe, antzerki estreinaldirik gabe. 2019an estreinatu nuen Pasadas las 4 taldearekin Ruta 6.6, ikuskizu bat ipuinak eta musika zuzenean uztartuta, baina rock giroan, hauek ere bere ibilbidetik pixka bat atera nahi izan dira, orain arte egiten genituen ipuinak eta musika klasikoa, rock. Orduan izan ditugu emanaldi batzuk euskaraz egiten ditugulako Patrizian Eritzetanik saioak, orduan izan ditugu emanaldi batzuk berreskuratu dugu estreinaldia. Baina horretaz gain 2020an urte potente honetan estreinatu genuen Ilargiaren atzean. Aurrendako ikuskizun bat. Eta oso gustora gaude, horrekin goaz, emanaldia ditugu eta orain gaztelerara pasako dugu. Dugu prozesu kontrakoa batzutan, euskarako testu bai irabazia izan zenez. Bai, Maialen Diazen testua, ez? Maialen Diazen testu. Polita. Oso polita, oparitxo bat izan dago guretzat. Orduan gozatzen ari gara pila bat, gainera hori. Izan da, eszenatokira iaia itzulera bat niretzako, denbora luzeren ondoren. Horretan nago, eta gero orain, euskara aurtengo testu irabazlea ere proposatu digute ekipo berdinari, Patrizian Eritzez da egongo, baina gainontzekoan Virginia Cervera, Sofia Diez, Monika Torretani, egongo gara laugukor, aktore eta zuzendari lanean, eta horretaran goaz, estreinatzen dugu martxoan beste lantxo hori, beste testu hori. Beraz, hor noa orain esaten dizudana bat, pixkat empate doaz, ipuinak eta antzerkia momentu honetan. Bai egia da baita ere, ipuinen mundua, COVID-an kontuarekin, asko langa dagoen bezala, orduan mantentzen ditut leku finkoak bezala aldudanan, gutxiago, lan egiten dudan ez Euskadin ere, guztira, eta mantentzen du lana, baina pixkat neurria jetxi da, orduan, bueno, baina ondo. Gehiago antzerkian muturra sartzen orain berriro. Orduan, ongi, bi gauzoiekin, proiektu hori martxan, Ilargiaren atzean, bestea montatzen hasi behar dugu otsailean, eta bai, ipuinekin jarraitzen dut beti. Beti izaten dut nire martxa. Baditut baita ere, esaten dizudana leku fijoak ere, saio fijoak, hilabetero, herritxoetan, oso gustora. Posten naiz? Bai, oso gustora. Eta etorriko denaren beti esperoan, ateak irekita daude. Ateak irekita daude zer etorriko den, inoiz ez dakigu. Eta gero, atzera begira, egin dituzun antzerki guztietara begira edo pertsonai guztietara begira, zein izan da zure gustokoena edo eta zergatik? Zera galdera zaila. Edo bat baino gehiago aldi badago? Bai, esatean indoan. Eske pertsonaia bakoitzak erakusten dizu gauza bat, momentu bakoitzan. Adibidez, hasiera batean gustatzen ez zaizkizunek ere, gero ikusten duzu asko erakutsi dizutela. Adibidez, bueno, hori, aldez aurretik esan behar dut, momentu honetan, oso gustora nagoela, Iazkiren pertsonaiarekin. Momentu honetan, konektatu dut, neska aur bat da, 9 urteko aur bat, pentsa, nire adinarekin aur baten papera egiten.
Bueno, zure alabaren papera ia. Hori, bai. Eske kontua izan da, nik uste dut, konetatu izan dudala, nire haurtzaroarekin, nire alaben haurtzaroa gainera enara zaharna sortzutu ditu, eta nire pertsonaia horrek ditu, 7-8 horretan dago, da bera, askotan, neure burua, nire keinuetan ikusten nuen nire alaba. Oso prozeso kuriosoa izan da, psikologikoki. Eta horregatik nik uste dut dela baita ere niretzako oso pertsonaia aberatsa, eta gero Mariarenek oso ondo idatzi dudako testu hori, eta pertsonaiak oso aberatsak dira denak. Orduan, disfrutatzen ari naiz Ilazkiren papera izugarri, ez? Eta antzerkiaren magia, batean, aurrek ikusten ziguten, eta gero, estenatukitik jetxi eta esaten ziguten, es vieja. Pizkako meizen da, pues ume bat egin beharko luke ume batek, eta ja, ez honek, ez? Bueno, positiboa da, ez? Hori da. Berdin du, gero zuzaudean eta sinesten dute. Eta sartzen dira konbentzio horretan, eta hori zoragarria da, ez? Orduan, hori izan behar dut aldez aurretik, oparitxo badela diskutatzen ari naizelako izugarri. Baina, bai egia da, gero agian ez bakarrikan paperak, badira baita ere antzeslanak, ez? La Mujer de la Arena montatu genuenean Jon Dabiok izan zen erronka bat. Oso gaztetxoa ginen, bio bakarrik estenatokian, montatu, geure proposamena izan zen. Badira pertsonaia batzuk zukonturatzen zara, momentu horretan igual, iaia etzinela iristen, ez? Edo Luces de Bohemia ginen Angelekin, zien pertsonaia batzuk, eske nintzen iristen, adini eskostatzen zitzaidan, igual orain hartuko banitu, beste buelta bat emango nieke, seguru. Baina izan ziren momentu horretan erronkak eta erronka horrek berak arazi egiten zaituzte, ez? Eta orduan baditut hor pertsonaia horiek oso barruan, baina gero baita ere beste batzuk hasiera batean, bagian ez direnak izan zuretzat, oso interesgarriak, beste bolo egiten dituzunean pertsonaia batekin, pues eske ja maitatzen dituzu berarako eta prozesu bat dago hor baita ere, ez? Eta deskubritze prozesu bat, ez? Igual hasieran ez zenuen hainbeste konektatzen, baina gero baten zarela, ez? Bai, eta bakoitzetik eramaten duzu zertxo bait, bai. Bakoitzetik eramaten duzu zertxo bait. Eta igual, gainera esatizu dana, haien ez dira izan pertsonaia, pues adibidez, Tio Bania, Sonia egin nuenean. Egin dut Sonia, egin dut Luces de Bohemia lapizagin, ez ditut egin pertsonaia hola garrantzitsu asko, ez? Baina, agian esaten duzu, hori izango da pertsonaia, horrek erakusten hau gehien, batzutan, ez? Batzutan, nik Atikusekin lan asko egiten nuen, eta orduan, arekin egindako pertsonaia xume batek, ez? Angelek idatzitako testu bat, igual horrek eman dit pilo bat, konektatu dudalako esentzia horrekin, edo agian nik jarri dio dalako asko pertsonaia hor, baita ere hori gertatzen da, esaten zu, eske, ez nuke imaginatzen beste pertsona bat hori egiten orain, ez? Bueno, eta hori badakigu, zu bezala ez daino, zu jarri diozu zure hotxa, zure burua, zure emozioak. Beste batekin gobalu izango litzateke beste bat, baina protagonistaren batekin gertatu zait. Bai, eta gero badira beste lan batzuk gogoratzen dituzula, niri gertatzen dut baita hori gogoratzen dituz lanak osotasunean, ezagian nire papera. Zure pertsonaia baizik eta obra guztia, ez edo? Ez denekin egiten genuenean piratena, korre pueblos, pasa ditugula herri txikia. Meloneroarena. Zenbat, eta dituzu, gogoratzen dituzu dena, da como el pack, zenbat esan duzun, zer pertsonekin konpartitu duzun, asko. Hori baita ere garrantzitsua da, ez? Sortzen ziren harremanak, ez? Eta jendearekiko... Bai, garrantzitsuena momentu hobetan. Bueno, beti, horregatik esaten dizut nizan naizela beti, erabakiek hartzeko orduan beti eraman nago asko erlazioen munduagian. Horti dator psikologiaren kontua, eta ze baloratu izan dudan, ez? Nik ez dut inoiz ikusi neure burua aktore izar bat bezala. Eta gainera beti esan izan dut. Askotan esaten nuen gaina, ez dut neure burua protagonista bezala. Ikusten nahiago dut izan, igual, protagonismo gutxiago lantaldea. Beti gustatu izan zait lantaldea. Eta gero, puina kontatzen bakarrik, hemendik gara Euskal Herri guztiatik otxo. Ilusionez beti bakarrik. Nik beti esaten nuen antzerkian nahi nuen egin jendearekin egoteko. Eta horrein bakarrik. Bueno, kasi dut baita ere, bakarrik lan egitearen gustu hartu diot baita ere horri, baina bai, hori esaten dizudana, garrantzia handia eman diot beti lantaldeari eta zeinekin egon, eta gero eta gehiago.
Ze horrek batzutan eramaten zaitu, batzutan ez, askotan eramaten zaitu erabakiak alde batera edo beste hartzera, nora jo, Madrilera joaten naiz kastinak egitera atezate, ez dut inoiz grin hori sentitu adibidez. Ez delako igual nire helburua izan. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu gauza? Niretzako, orokorrean? Zuretzat eta pixka bat orokorrean Nafarroan edo Euskal Herriko kultura arloan. Beti da zaila, hausnarketa bat egitea eta predizio bat egitea. Orain, aurreikustea, are zailagoa da, dakidalako. Inoiz ez dira garaionak, ez? Lirika bintzat, egiten duen bezala, eta horrean egiago. Baina, ni meko positibo izaten ez beti. Nik ikusten dudana da, enaiz hartzen gehiago sisteman. Sistema ez dakit nondik notra joango den. Eta ezin duzu kontrolatu. Ezin dut kontrolatu. Baina gizaki bezala eta pertsona bezala, nik uste dut gure lanaren izugarrizko beharra dagoela, ez? Dagoela. Beti egon da, baina agian imutasunean, behar hori. Ez da inbeste ikusi. Baina, momentu hauetan, salbatuko gaituenak askotan izango dira artea, izango da elkartasuna, izango da pertsonek buruari ematea, imaginazioari, irudimenari, sormenari, ateratzeko egoera zailetatik, ez dago besterik. Ez da etorriko inorgu ateratzera. Orduan, nik uste dut, edo nik ikusi nahi dut, gure lanak, edo gure lana baina gehiago esaten dizuena, gauza bat da lana, lanbidea, eta beste gauza da gure erreminta, gure tresnak, gure abileziak, gure gaitasunak, guk dakiguna, uste baina gehiago dakigula. Emozioen munduan, elkarlanean munduan, sormenaren munduan, artistak orokorrean, ez? Orduan, nik itxaropen puntu bat daukat, eta nik uste dut momentu hona izango dela, ez dakit noiz etorriko den hori, ze baita ero haindik gaude hausketan, hausten ari da den oraindik. Orduan etorriko da berriro sortzeko eta berriro eraikitzeko momentua. Eta nik uste dut guk hor zeregin handia izango dugula, eta gure lana interesgarria izango dela, eta beharrezkoa, eta batez ere haurtzaroan, aurrekin. Hasieratik. Bai, hasieratik. Ze behai dira etorkizuna. Eta nik itxaropena daukat. Sistemak ere aldatu daitezkela, eta sistemetan funtzionatzen ez duena aldatu daitekela, agian pitinka, agian ez dugu ikusiko guk, edo gure zein alabek, baina, agian gauzak beste bide bat hartzen dute. Baina bai, nik uste dut, neure burua behintzat ikusten dut, ez dut geldirik ikusten. Hori ez dakit zertan erituko nahi zen. Baina nila saltxetan sartuta iruditzen zaitu baietz. Zertan ez dakit horrentik, sako izutu. Engo dugu elkarrizketa bat ebetik. Primeran derizo. Etorkizunera berri bat erabizu hemen nabilo nahi. Baina bai, hori da behintzat nire neure buruarekin dudan miskaterronka. Oso ondo izaskun, hausnarketa politonekin utziko dugu elkarrizketa. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Zuri, etortzeagatik. Eta zorte hon. Bai. Eta hitz egingo du. Bai. Egongo gara, harremanetan egongo gara, seguro. Oso ondo. Venga.